Oltza gainean aritzera eta aurren musu eta besarka zinguratuta egotera ohituta daude pirritxiporrotx eta marimototx, baina katxiporro eta familia etxetik ari da orain lanean konfinamendua dela eta egiten dituzte bilerak etxetik, baina horretaz gain, beraien saioak sare sozialetan partekatu dituzte eta gainera egiten dute bideotxoren bat noiztean behin ba, sare sozialetan eta familiekin partekatzeko. Horretaz gain aprobetxatzen ari dira denbora hau datorren urteko emanaldia prestatzeko. Eta horren guztiaren inguruan gehiago jakiteko gurekin izan da Jose Maria Irretxe Porrotx, batzuetan Porrotx eta beste batzuetan Jose Mari, baina biak gurekin berriako atal berri honetan. Bueno, mentxe daukagu pantailaren beste aldean Jose Mari Agirretxe, Jose Mari Agirretxe, tarteka Porrotx, tarteka Jose Mari, gaur biak hemen ditugu eskerrik asko guaten ditzagatik. Kaixo, arratsaldeon, kutxe-kotxe, mareloche, kaixo, maide! Zemuz, dara mazue, ama zazpiegun konfinatuta, eta nola eragin dio katxiporro eta familiari? Bueno, ba, personalki, egia esan, aldaketa oso ongi izan da, ze otxuta gaude egunerokotasunean bateti bestera ibiltzen, bileretan, kompromisoetan, aktuazioetan, bulegora joan da etorrian, eta horra noin batxean gaude, eta horrek ekartzen du beste ritmo bat, beste pausa bat, eta orduan, ba, bueno, etxekoak gaude elkarrekin, elkarrekin bazkaltzen dugu, afaldu, denbora gehiago gaude hemen, eta, bueno, antolaketan ere, pues, banatu, dauzkagune ardurak, eta alde horretatik gehiago partekatuaz, eta bueno, aukera ematen digu ere pues, gehiago hitz egiteko, eta alde horretatik etxekoen artean gehiago goxatzen. Eta lanari dagokionez, ba, bueno, izan dugu eten bat geure aktibitatean, batetikan saio guztiak bertan bera gelditu zaizkigulako, behintzat martxokoak, apirilekoak, eta momentu honetan ari gara maiatze handen dituen konpromiso horretan, ba, bueno, antolatzailekin ere banan-banan hitz egiten, irailera edo luzera, aurreira begira, denboraldia luzatzen saiatu eta ber aldegun aldan gehiena rekuperatzen. Eta gero online ere izaten genituen salmentak ere, pues bertan bera utzi genituen, ba, hortan lanean dabiltzanak, pixkat mezulari lanak egiten eta bueno, haiek ere kezkauta zeudelako egoerarekin, eta bueno, haiekin bat eginez, ba, esan bezala, pues, alde horretatik, eten bat erabateko, eta orain etetik, ba... Bai, oi, azkenean, zuek ohituta egongo zerate oltza gainean aritzea, eta batez ere aurren goxotasun hori bertati bertara sentitzea, eta orain egiten zuen lana, egiten zuen bilerak, ba, ordenagailuko pantailaren bidez, aldaketa ere izango zen hortan, ez da? Bai, pentsa, Porrotxa hemen daukat, kaixo, hemen dago diere, etxean sartuta, eta bera, otxuta dagoela, besarkadei, musuei, ez, irriei, kantuei, ba, orain etxetik ari da, mezuak grabatzen, zabaltzen, bai, detzen digute, urte betetxetako, orain etxean, pasa behar dituzte lako urte betetxeak, lagun batzuk ere gaixotuta daude, eta denetariko mezua grabatzen ari gara. Begira, hemen dago nire, nire txeko koronavirusarekin. Ba, izuek ere, esan. No. Ba, etxetik gaude koordinatutare bai, eta, bueno, ordenagailuai begira, tarte bat hartzen dugu goizero, eta etorkizunean pentsatzen, eta, bueno, hurrengo ideia garatzen, eta hortan ari gara. Ze garrantzitsua, hori, besteak beste aurrek ezin dutela atera, behar bereziak dituztenak ere, ba hori, baimen berezi batekin atera behar diala, zuek aritzen zeate kontzientziazio lan hori egiten, bueno, zuentzako ere berezia izango da mezuak bidaltzea, panpin bidez baldin bada ere, konexio hori ez galtza ez da? Bueno, bai, egiten ari garena da, egunean hiru aldiz, ba, goizean eguna astearekin batera, ba, panpin batekin grabatzen dugu txandaka mezu bat, eta egunean zehar zabalduko duguna iragartzen dugu. Goizetik anazten gara Txapasen eta Marijeren kantatxoarekin, gehien-gehienak Manol Urbitaren kanta dira, oso goxoak, etxean kantatzeko modukoak, erresak eta dantzagarriak. Gero eguardiro zabaltzen dugu koreografia bat edo
bezala videoclip bat, dagoeneko, ba, bueno, urte luze hauetan grabatu izan ditugunak, eta, bueno, horren bidez ere, pues, bueno, konbidatzen ditugu gure lagunak ego dantzatzera, dator urtean korrika izango dugu, aurten Euskaraldia, pues, bueno, badozkagu kantak eta koreografiak eta, ba, zuk esan bezala, pues, bueno, mezu bat daukatenak edo zeregin bat ere daukatenak. Eta gero arratsaldero, ba, bai eguerdiko eta arratsaldeko aurkezpenak egite ditugu, ja, payasos, payasos jantzita, eta hoietan bai grabatutako erreportaiak, adibidez Teranga Zelenegaldi buruzkoak, Bideziketari buruzkoak, Eskola Txiki buruzkoak, bueno, alako erreportaiak egin izan ditugunak, eta geure ikuskizunak ere dagoeneko sare sozialetan daudena, pues, aurkezten ditugu eta gonbidatzen ditugu gure laguna, nahi izan ezkero, ba, hoiek ikus ditzaten. Bizkate egunerokotasunean dinamika hori damakigu, eta bueno, horrek aukera ematen digu, gure lagunekin ere, pues, harremana mantentzen, eta hoize, mezu pertsonalizatua dauzkagu alde batetik, eta bestetik kan, pues, horrelako gonbidapenak. Eta esan ere, ba, Gorriti Aztiarekin, Gorriti eskultorearekin batera ere, pues, ekimen bat jarri genuela martxan elkarrekin, aurrak marraziak egitera gonbidatuz, Gorriti jatxotzen nahi da imeiez marrazi guzti horiek, astero bere margolan bat zozketatzen du ume guzti horien artean, eta gainera arek haren etxetik bidaltzen dizkie, berbidaltzen dizkie ume guzti marrazkiak, kolorez eta txuri beltzez daudenak, ba, etxean ere margotu du dezate. Bizkat hortan ari gara. Ze polita. Eta ez dakit tarterik badukazue, baina aurrekoan komentatzen zenidan, nahiz eta denboraldia luzatu, bueno, aprobetxatzen ari zatela tartea, hau, datorren saioari, ba, bueltatxo batzuk emateko edo ideia batzuk fintzeko. Bai, bueno, lehen aipatu dizut, gure egunerokotasunean, ba, bilera asko dauzkagula, pues, bueno, oinerrin gaude, herri hezitzaileen sarean, talde bezala, bizipoza elkartean gaude, herri lagunen kluban, beste hainbatetan, besteekin elkarlanean, eta askotan bilera dinamika, pues, handia da, eta konpromisona ere bai, ez da. Eta orduan, normalean egunero gatu zuenean, askotan, denbora gehiago eskintzen diegu, geureak zuzenean ez diren ekimeneak atenditzen, geure lan propio hori baino ez. Eta orain honetan, pues, bueno, orain ja hasi gara ere beste ekimen horietan, pues, orain zurekin nahi naizen bezala, orain jaiuti bilerak egiten, baina, bueno, baike pausatuago daukagula ritmoa, eta aukera gehiago ematen digu ere, pixkat, etxeari begira jartzeko, etxean gaudenez, eta, bueno, datorren urteko lanari ere, beste pausa batekin ekiteko, eta bai, datorren urteari begirako lanean ari gara, eriotzaren gaia landu nahi dugu, bizitza eta eriotza, eta, bueno, pues, orain ere hiltzen ari dira personak, tartean ere gertukoak dauzkagunak ere joan zaizkigu, eta bueno, pues, horiek emandako guztiarekin gogoratuta eta hori oinarri hartuta, pues, nahi dugu heriotza hitz egin bizitzatik, ez da? Eta omenalditxo bat egin ere, pues, bueno, gure ondotik bueno, joan zaizkigun lagun guztiei eta bueno, hortan ari gara. Bukatu aurretik sortzaile bezala, nolako eragina duka orain ekonomia gelditu, ez gelditu, horren inguruan, bueno, 11 buelta eman dira eta badirudi sortzaileak kaltetuak izan zaitezketela. Bai, oinarri kaleratu berri du hausnarketa bat, ez? Pizkat umeak erdigunean jartzen dituena eta normalean, ba, oinarrik eta herri zitzaileen mugimenduak aldarrikatzen baldin badu aurrak jarri behar diala erdigunean eta aurrak bezala normalean periferian dauden sektore guzti horiek izan daitezkenak anistasun funtzionala daukatenak, askotan emakumeak edo zarrak edo bizka guzti horiek erdigunean jarri behar diala, ez? Aurrak kontutan hartzen baditugu eta haien iritzia jaso, pues, normalean haientzat eta haiekin egiten dana denentzat izaten da. Eta hori bizitzaren arlo guztietan, geure herrietako urbanismoan edo geure herrietako kulturan, ongintza politiketan, hezkuntzan eta bestelakoetan, ez? Eta orain joan ere, pues, segurazki hartu diren neurri horiek hartu direnean, ba,
ez dira aurrak ere erdigunean egon, eta ez dira periferian dauden sektore guzti horiek erdigunean egon, ez? Eta luze joko duela dirudi, eta orduan etxean basartuta egoteko, pues bueno, askok sufrituko dute, eta iruditzen zait, hobe izango litzakela denontzat, pues denok etxeetan hasieratik, pues hilabete, baino denok batera egoteak, eta gero behin hori pasata denok batera aurrera ekitea, ez? Eta orduan denbora neurri horretan pizkat motxago izango litzake ondorioa eta kaltea, eta honek luzera jotzen badu, bai, aurrek sufrituko dute, eta aurrek bezala, bueno, ba, txikiak direnak, ez? Sektore txiki horiek, bai ekonomian, eta bai kulturan, eta bai beste arloetan, ez? Eta aurrera begira nik uste dut, egoera honetatik ateratzen garenean, badukagula zer hausnartu, ba, munduaren norabidean, eta beharko genuke mundu horretan, ez? Eta esan bezala, pues erabakietan txikiak hartu beharko genituzke kontutan. Eta bukatzeko etxean goxo oraingoz, ez dakite Josemarik edo Porrotxek ala biek badaukazuen mezu bat? Ba bai, hemen daukago Porrotx. Kaixo lagunok, etxean gaude, gure etxeko koronabirusarekin eta hau pasako da, bitartean etxean gaude. Jolasten, kantatzen, dantzatzen, margotzen, mozorrotzen, antzerkia egiten, lagunei telefonoz deitzen eta haiekin hitz egiten. Hau pasako da eta elkartuko gara berriro herriko plazetan, bai! Eta elkarri musuak eta besarkadak emango dizkiogu. Bitartean zaindu eta utzi humoreari. Gora Euskal Herria! Ba, eskerrik asko Porrotx, eskerrik asko Josemari, mezu horrekin utziko zaituztegu, mila esker. Bai, hau palagunok, izan gaitezen itxas argi eta eman kolorea munduari. Agur! Agur, kotxe, agur, pa, eta pa!